Egunon eta ongi etorri. Hauxe duzue Urubia podcastaren 6. atala. Ameriketako Estatu Batuetako hauteskundeei lotutako gertakariak landuko ditugu hilabete untan. Hauteskundeak azaroan izanen badira ere, uztaileko aktualitatea jadanik nahiko goraberatsua izan da gaiaren inguruan. AEB-etako hauteskundean funtzionamendua oso desberdina da Euskal Herrian ditugunekin konparatuz. Azaroko lehen astelenaren biharamunean egiten dira hauteskundeak, estatuka. Ez dute zuzenki lehendakari gai baten alde bozkatzen, hautesle handi baten alde baizik. Guztira, 528 dira hautesle handi horiek, eta horiek dute, hain zuzen, presidente hautatzen. AEB-etan 50 estatu dira, eta bakoitzak hautesle handi kopuru desberdina du. Adibidez, Kalifornian 45 dira, eta Idahon 3. Hainbat alderdi aurkezten badira ere, bi dira nagusitzen direnak, errepublikanoak eta demokratak. Errepublikanoen hautagai nagusia Donald Trump presidente ohia da. Joan den maiatzean epaitua izan zen, 34 kargu egotzita. Berak ez ditu onartzen, baina haren zilegitasuna dudan ezagia izan da, eta, adibidez, Koloradoko estatuak ez zuen bere parte hartzea onartu primarioen hauteskundeetarako. Halere, erraz gainditu zituen bere aurkariak. Trumpek 2020ko hauteskundeak galdu ondoren, 2021 hasieran haren jarraitzaile batzuk Kapitolioa hartzen saiatu ziren. Gertakari honek polemika handia sortu zuen eta gobernuak estatu kolpe saiak eratzat jo zuen. Joan den uztailaren 13an, Pennsylvania Swing Statesean, hitzaldi bat egiten ari zela, Thomas Matthew Crooksek, 20 gazte batek, 4 tiro egin zizkion teilatu batetik. Trump belagian zauritu eta publikoan zegoen gizon bat hil zuen. Hilketa saiakera horrek garrantzi handia izan dezake, asko indartu baitu Trumpen irudia. Demokratei dagokienez, egoera nahiko nahasia dute. Joe Biden gaur egungo presidentea zen, haien hautagai nagusia. Baina kanpainatik erretiratu da uztailean, ejan dutenez, osasun arazoengatik. Azken aldian, anitz zalantzan jahia izan da Bidenek presidente izaten segitzeko lukeen gaitasuna. Izan ere, 81 urteko gizonak portaera bitxi batzuk erakutsi izan ditu. Horien artean, joan den uztailaren 11an, Volodymyr Zelensky Putin deitu zuen, eta egun batzuk lehenago, ekainaren 28an, Trumpen aurka egiten zuen debatean zailtasunetan egon zen ejanaldi batzuk bukatzeko. Ahultasun horiek kalte handia egin diote, irabazteko zituen aukerak mugiztu dizkiote, eta kanpainatik erretiratzea erabaki du. Hauteskundeak iragan arte Ameriketako Estatu Batuetako presidente izaten segituko du. Bidenek Kamala Harrisi utzi dio bere lekua demokraten hautagaia izateko. Harris Bidenen presidente ordea da, eta irabaziko balu, AEB-etako lehen emazte presidentea litzateke. Prokuradorea baita lanbidez, gaitasun hori erabili du bere lehen hitzaldian Trumpi erasotzeko. Bestalde, abortuaren aldeko eskubidea izan da orain arte bere borroka nagusia. Bidenek eta Obamak sustengoa erakutsi badiote ere, ez da oraino demokraten hautagai ofiziala, baina $200 milioi bildu ditu aste bakajean bere kanpaina finantzatzeko. Alderdi demokrataren kongresu nazionalean eginen dute izendapena, abuztuaren 19-22 bitartean, Chicagon. Hau izan da dena gaurko, mil esker Urubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, heldu den hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan, eta laster arte!